Olentzero buru handia, entenimentuz jantzia, amarranduko zapia. Larga bista, artista! Zupai baduzula olentzeroren antza! Horixe, bera bezala, mendian bizi naizelako. Zera! Eta baitango tripa hundia daukazolako! Ai, zeinen ederra utziko dugun etxea, apaingarri hauekin. Gabonok iristen direnean niri pila bat gustatzen zait etxea atontzea. Amona txinpartarekin urte egiten dut. Nik egin maitetu da, intxausaltza egitea da. Hori da, intxausaltza ere kultura da. Bai, baina badakizue lagunok, gehiagikeriak ez direla onak. Ondo da, tiritatxo, aurten bada, ez dizut intxausaltzarik emango da. Beno, opor eta jai garaia da, orduan salbuespena egin dezakegu. Begira laguna, begira ze polita egiten ari naizen! Lusto! Artista galanta zara, Marika Lambre! Bai ba, egunkari zarrak erabiltzen ari naiz! Ni ere erabilitako papera erabiltzen ari naiz? Hori da lagunok, birziklatzea, natura zaintzea da, eta natura zaintzea eta maitatzea, geure burua zaintzea eta maitatzea da! Badakigu larga bista, hori badakigu! Bai, gabonak direlako ez ganibili behar erosi eta erosi! Gainera etxean, gauza pila bat izaten ditugu berrera biltzeko. Bai, eta zuek lagunok, pentsatu duzue nola paindu zuen ikasgela edo etxea? begiratu zuen inguruan eta sortu itzazue zuek apaingarriak. Natura zaintzeaz gain, ezin ederragoa da sortutako apaingarriak ikustea. Eta hori gutxi balitz, primeran pasatzen dugu! Hori da! Bidali diezaguzue zuen apaingarrien marrazkia! Badakizue, irrienlagunak.comera! Eta urte berri on!